Trebiñuko konderria. 260 kilometro karratuko anakronismoa Arabaren bihotzean. Izkiko parke naturala. Europa osoko ameztirik handiena. Bien artean aurki dezakegu harkaitz eta arrokez beteriko eremua. Milioika urtetan zehar urak zein aireak moldatua. Gizakiak ere bere erara moldatu ditu arrokak. 16 haitzulo artifizial inguru sortuz. Mendi baso eta arkaitzen artean hain zuzen, aurkitzen da Markinez. Hirurogei biztanle eskas dituelarik, Markinez Arabako mendialdearen bihotzean kokatzen da. Askanako arkaitza eta Larreako hegalaren artean. Herria errotako ibaiak zeharkatzen du, aldi berean inguruko zelaiak ureztatuz. Zelai hauek abeltzaintzara eta nekazaritzara espresuki bideratuta daude. Harriak ere herriaren parte dira, eta etxebizitzekin bat egiten dute. Batzuetan, arroken itxura mehatxaria iruditu dakiguke. Tankera beldurgarria eduki dezaketen arren, bazter hauetan aurkitzen ditugun haitzetako bazuloek, xarma misteriotxuz zipristintzen dute paisaia. Estalpe bezala ere erabili izan zuten aspaldi arkaitz bera, San Salvadorreko koba hauetan bezala, aintzina eremutarren aterpe izandakoa. Hauntzek ere haitz ekitura hauek baliatzen dituzte, atseden, zein babesleku moduan.
Santa Eulaliako elizan, Askana haitzaren babesean eraikia, kanpaiek aspalditik ez dute inoren omen ezabesten. Teilatua luizi baten ondorioz hondoratu zen, eta egun zahar berritze lanetan dago murgilduta. Elizaren atzekaldeak sekretu bat gordetzen du. Lurralde hauetara kristautasuna heldu aurreko benetako altxorra. Antzinako garaietan, hemen jada biztanleak zeuden froga. Lehena arrokan zizelkatutako nekropolia. Bigarrena eponaren irudia, zaldien, naturaren eta emankortasunaren jainkosa zelta. Markinez atzean utzi eta basoan sartuko gara, Askanako harresi naturalaren atzekaldean. Igadurak sortutako haran txikia eta erosoa da. Urak eta haizeak paisaia xarmangarria sortu dute bazter honetan, harriekin jolasean. Hegoalderuntz, Belabiarako bidean, harrizko talaiak ere aurki ditzakegu nonahi.
San Andreseko haitza agurtuko dugu gure bidean, Markinez bere muinotik begiztatzen duela. Elizan bezala, ermitaren atzean ere arrokan egindako hilobiak ikus ditzakegu. Landareek antzinako zauriak izango balira bezala, estaltzen saiatzen ari diren arren. Arabar erromanikoaren harribitxia da San Joan. Markinezeko biztanleak ere harro daude bere edertasunaz. Bere alboan gazteluko haitza aurkitzen da. Izan ere, Erdi Aroko benetako gaztelua egon zen hemen. Hala erakusten digute eskailerak kiribilak. Uharka. Eta Markinez oraindik babesten dituzten hormek. Larreako mendi bizkarretik jarraituko dugu. Lurretik jaiotzen diren harrizko erraldoien artean. Hemen ere izan ziren eremutarrak. Horren adierazle dira bidean aurkitzen ditugun haitzuloak. Beolarra Ama Birjinaren ermitara igoko gara. Markinez herriaren babeslea. Ona igotzen dira herritarrak erromerian fede handiz. Batez ere 2009 urtean Sua ermita irenstekotan egon zenetik. Markinezeko enparantzara bueltan, agur esatea baino ez zaigu geratzen. Nola ez, haitz arteko mendi bueltan, Epona Jainkosaren babesean.